Lear ibaiko txoko artean, hainbat zaindari mitologiko aurkitzen dira. Itsaso, egi, zein mendi zeharkatzen dituzte horiek. Historian zehar beraien presentzia agerikoa izan da. Beraien kondairak herrietako kulturaren parte handi batean bilakatu diren arte. Horien artean Leokadi, Alarabi eta Itxamakur. 3 pertsonai eta milaka historia desberdin. Horietan murgiltzeko prest? Ekendixoko mendixen bizi izan hanka bateko eta begi bateko gizon bat zan Alarabi. Artzainua hori etxean bierra ardixe zaitzen, eta eskotun zauen koba baten bizi izan. Koba hori harri batea aztapaute hauen. Alarabi, gozegoan bakotxin pertsona jate zitxun, eta holan eban, beran kondairi markina xamena zabaldu zan agonien. Egunek paseta zitxun menditxek zierroinez, bakarrik, bera eta mendixe, beste inorbez. Danak, biurre dotzien erritxek zier zabaldu zalako Alarabi gizon jali zala. Lasai ebien momentu baten, atzerretar batek bere lurre zapaldu zitxun, eta nahi barik makila bat zapalduan. Soinu hori Alarabik entzun iban, eta gizonan bila juzan. Gizona topa guanin, berana juzan eta atzerretara arritxuta datu zan Alarabin tamainoaz, eta Alarabik ezatzen. Afaldu niaz! Eta juzin bisek, Alarabin koba. Gizona oso bihurtute eguen, eta konturatu zan Alarabi oso gizon agresibu zala. Gainera, pertsonak nahi zezan emona faltzeko. Ordun, Alarabi minduan, eta korrikan eskapauzan kobatik. Gizona eskapauzanin ardidanak beraz eruzitxun, beraz Alarabiko zia zilzan. Nik pentsot Alarabin kondairi euskal mitologixako ipuin bat gehiago dela ez, beste hainbeste nartin. Eta ipuin honek nik pentsot eitzen izela umiei kontetako eta bebai igulegoera batzutan umik sustetako. Ez do pentsetan Alarabik ezagutza bardine daukenik, ze azken baten urtik pasauala kontaketa horren ahosagoko transmisioie galdu eitzen da. Eta horrek igual bebai eraitzen da gaztiok gaur egun euskal kulturian eta mitologian inguruko interesa txikixagoa izeti eta emozio gitxiaz bizizeti hori. Nahiko neuke ez, amendik 30 urtera ondino Alarabin kondairi herrixen ezagune izeti eta Carmen Jaixetako tradizio hori ondino mantentzi. Baina egiz esan, ez da itolan izangoan. Tradizioie mantentzen bada, pentsot Alarabi bera pertsona ixe, bai izango dela ezagune herrixen, baina kondairian ahosako transmisio hori ez pagu bermatzen, ez da izango ezagune herrixen. Bazen behin, Lekeitio deituriko herri xume batean, arrantzale gazte bat. Non, buelta bat ematen ari zela, gizon bati bihotzeko ematen, ikusi zuen. Harriturik beregana hurbildu zen, baina beltzezko gizon bat ere hurbildu zitzaion esanez. Salbatu nahi baduzu, nik esaten dizuana egin beharko duzu. Ados. Jardi ezaiozu kopetan esti, oliba olio eta koipearen nahaztea, eta utzi osten. Eta hori egin zuenean, jarraian patroia sendatu egin zen. Eta hortik aurrera, herria maitatua izan zen, eta itxitsa makurra bezala ezagutzera pasatu zen. Baina gaitasun horrek balintza bat zeukan. Bere teilatuan bedarra hasten zen momentuan, izuntza hondartzara joan behar zuen. Hortaz, hasi zenean, beltzezkoak esan bezala hondartzara joan zen. Bertan, heriotza zela aitortu eta ukitu zuenean, arrantzalea harri bihurtu zen. Geroztik, are gutxiago dagoen denboran, aitxitsa makurra ikus genezake. Bai, txikitzetik beti entzun da, gurasuari edo jente nauzizari, nondik sortu da hori harri troku hori ondarra erdizean, bitxizia dalez, beti sortu da hori jakina ja eta historia horre onda beti, bai. Gaur eneko gaztiek gehiago sartuko dabe, don benitxo lagur metraiari esker, ezta? Baina, nire sasotik eta horrela eta txikitzatik entzun izan du beti nauzizari hori historia. Leokadi neska gangar bat zen. Kortxeleko elizako teiatuko mamun handik esaten zena ez zuen aintzakotat hartzen.
Ez egoen orduan Ondarroan inor, Abemaitaku, arratsaldeko 7etan jotzen ziren kanpaia jo eta gero, korretan, eliza inguratzen duen pasalekoan 3 buelta emango zuenik. Halako batean dantzan ibili eta gero lagunekin zetorrela, Leokadik esan ziren. Bai ez nik korretari 3 buelta eman. Esan eta egin. Hasi zen gure Leokadik korreta zarrean bueltak ematen, eta lehen buelta harin eman zuen, salduko eta barrezka. Bigarren buelta ematen ari zela zarata batzuk entzun zituzten lagunek, eta Leokadi agertzen ez zela ikusirik beldurtu egin ziren. Baina azkenan han agertu zen Leokadi, bigarren buelta emanda. Baina ez zuen emakume bat izateko antzik ere, eta lagunek begiratu ere egin gabe 3. buelta ematen hasi zen. Lagunek biztatik galdu zuten unean, kate zarata entzun zen lehenengo, eta gero negarra. Ordura arte, Eliza aurran zeuden lagunak ere ihes egin zuten beren etxeetara beldurtuta. Urrengo egunean, Leokadi etxean falta zela ikusita, bere ama Leokadiren lagunengana joan zen, eta hauek gertatutakoa kontatzen hasi ziren. Ama korretara joan eta gora begira hasi zenean, harri zati bat jauzi zitzaion. Eta kortxeleko mamoi begiratzean, honela esan zuen, "Hura da gure Leokadi." Harrezkedo, han dago gure Leokadi harri bihurturik, kortxeleko mamoen artean. Noz sortu zan Leokadin kondairi? Nik ez eman eukera entzun horri, ze guke ondarru mentzat, da enok entzun izan dugu, jaso gazenetik ez, akorduak hauen denboretatik beti kontesazku. Leokadin historia bamuzu hori, orduan bauan kondairik esatea ban ezin zanela iuntzeko sortziak baino beratuak kalin ibili, ze Angelizo jota kalin ibili zebizen numiai, dute detzelakatik eta hori terutizak zela. Baina Leokadin, bera lako izan. Eta orduan, zarra joan. Bera, lagun biaz, zin, Leokadi entxin eta maixe, ze beti Leokadi entzuten dugu, baina bazin bizten eskatxik ibi bai. Dortu ez gako korri bestek, horreki guetak azte. Azizin, eta nioz eixen, zarra joan. Bakarriz, etxin falta zinela, da horregoko honin agertu zinin, eta milixi edo gurasu edo dana dela eskalitezkan bile, topa ben, Leokadi, harri bihurtuko ganela. Zuk uste dozu gaur egun kondairik erabilera bardinak arrela? Ez. Totalmente diferente idea. Por esa zaine Leokadik bilurre mote ban, eta bilurtzeko kontatezkun kondairi. Eta gaur egoni, bai erabiltzen Leokadi, baina ez igual kondaira morun. Erabiltzen da, esateko umiai. Ez da ino jumina, bai da jumina ez zerren bizu, eta umik ez da zain adoz, baina batea ez da esateko, abertze itxezu ze Leokadi behidera, kasu? Leokadi dana ikusten dago. Bururatu batzuen Leokadiai gaur egun dakarren erabileri moti? Esan izan, egun materi besteako gauza bat. Kontutan eukitxe, nire bederatzuren deiotama sortzizan, egoera politiko aldaketan dizon zanela. Orduan momentu nek ez da kulturbe elkartin eguan bat zordeko partaidik, azizin parea guelta motean, eta pentsatearen, zoze sortu bizan, leharrexen ez zegoena. Orduan, akordakuen, Leokadin kondaira hortik, Leokadi bera pertsonaje modu hartzi, eta emoti beste itxura bat. Ez bihurtzeko pertsonaje bat. Baizik eta esati herriko pertsonai bat, herrixan parte hartuko erabena, etxen da bena dantzan, etxen da bena pasitari bili, teoibita guten dana, eta herriko jasak disfrutat ditxune.